Txomin berria aurkezten dizugu. 160 mila metro kuadroko hirigintza eraldaketa jasango duen ingurunea. Etorkizuneko Urumea Ibai Parkearen ondoan kokatuko den bizigunea. Txomin berriako bizilagunek sarbidea izango dute aldiriko tren zerbitzura. Hainbat autobus lineatara, A8 errepidera eta Donostiako bigarren ingura bidera. Aipagarriak izango dira inguruko kultura eta kirol hornikuntzak eta ambulategi zentro berria bizilagunen beharrak betetzeko. Zerbitzu guztiak ingurua ongi komunikatuko duen plaza nagusi batean kokatuko dira. Erakargarritasun handienetariko bat, eraikiko den Urumeako interpretazio zentro berria izango da Urumeako parkearen baitan. Lehen fase honetan, Txomin berria auzoak 460 etxebizitza izango ditu. Lehenik, ostatu emateko 485 etxebizitza eta prezio finkoko etxebizitzak eraikiko dira. Ondoren, Donostiako etxegintza proiekturako 162 etxebizitzako saila egingo da. Eta azkenik, lehen fasearekin amaitzeko, 171 etxebizitza libre eraikiko dira. Ostatu emateko 485 etxebizitza aurkezten ditugu. Proiektu irabazle bezala aurkezten du Donostiako udaletxeak. 1, 2 eta 3 logelako etxebizitzak, fatxada ireztatu eta bistako ladrelua kombinatzen dutenak, beti ere kalitate altuko materialak erabiliaz. Guztiaren islada izango da egungo A kalifikazioa, energia efizientzia mailaketan emaitzak gorena. Honen ondorioz, berogailuaren eta ur beroaren kontsumoa asko murriztuko da. Prezio finkoko 32 etxebizitzak, esku horrien zehazten diren adostutako material eta irtenbideekin eraikiko dira. Garrantzitsua da nabarmentzea, gure aldibaterako enpresa elkarteak egingo duen ahalegin ekonomikoa. Etxebizitza tasatuen salmenta prezioa, 1,3an finkatuko da babes ofizialeko etxebizitzen oinarrizko prezioaren gainetik. Gure helburua, kalitate handiko etxebizitza eskuragarriak eraikitzea da. Donostiako etxegintza osatuko duten 162 etxebizitzak kalitate handiko materialez egingo dira. Energia aurreztea izan da lehentasuna, eta Energy House enpresa alemaniarrak plan berezia diseinatu du Donostiako etxegintza proiektuaren parte diren etxebizitzetako gune komunitako mantentze gastuak murrizteko. Etxebizitza tasatu eta libreek energia eraginkortasun maila bera edukiko dute. Amaitzeko, 161 etxebizitza libreak aurkezten dizkizugu, bi eraikinetan banatuko direnak. Eraikinok kalitate handienarekin eraikiko dira, harrizko fatxada izeztatua, beirazko eta altzairu erdoilgaitzeko eskudelak, eta atiko eta balkoi zabalak, beti ere ekoeraginkortasun estandarra jarraituz. Etxebizitza libreen salmenta prezioa, babes ofizialeko etxebizitzena baino 1,5 gehiago da. Eraikuntzek, solarium eta igirilekua edukiko dute Urumeara begira kokatzen den ikuspegi zabalarekin. Eta errentariek, landare aromatiko osatutako lorategi eta pergola eta banku zinguratutako aisialdiguneaz gozatzeko aukera izango dute. Aparteko ingurune naturala izateaz gainera, Txomin berria etxebizitza ekoeraginkorrak dira, kalitate handikoak eta diseinu onenarekin. Ongi etorri Txomin berrira. Ongi etorri zure etxera.